Herritarrek udal politiketan parte hartu alizateko bideak eskaini nahi dituzue? Partaidetzarako gune edo prozesuak dituzue, baina ez zaudete egiten den horrekin bereziki gustura? Zuen udalaren rola ekintza komunitarioan zein den hausnartu nahi duzue? Udaleko zerbitzu edo ekipamenduetatik bizitza komunitarioari ekarpena egiten diozuen aztertu nahi duzue? Prozesu horiek berrikusi eta kalitatea hobetzeko saiakera egin nahi duzue? Herritarren partaidetza herri txikietan nola areagotu gogoetatu nahi duzue? Hau da zure trebakuntza aukera. Bide laguntza, Gipuzkoako Foru Aldundiko gobernu honeko eta herritarren partaidetzarako zerbitzuaren prestakuntza ekimena da. Horren bidez, helburua da, udal ordezkari politikoak eta teknikariak trebatzea, partaidetzaren inguruko ezagutza lurralde osoan zabaltzeko. Marko honen baitan, 2023-2027 legealdiari hasiera emateko, udalak, partaidetza eta ekintza komunitarioa trebakuntza tailerrak prestatu dira. Guztira, 5 trebakuntza tailer aukera eskainiko dira. Partaidetzaren kalitatean sakontzeko 2. Herritarren parte hartzea nola sustatu udaletik eta udaleko partaidetza gune, espazio eta prozesuetan sakontzeko. Ekintza komunitarioan sakontzeko beste 2. Ekintza komunitarioaren estrategietan sakontzen eta ikuspegi komunitarioa udaleko zerbitzuetan. Eta herri txikiei zuzenduta 1. Partaidetza eta ekintza komunitarioa herri txikietan. Herritarren parte hartzea nola sustatu udaletik tailerrean, udalak partaidetza udal barrura zein kanpora begira nola duen egituratuta lantzeko aukera izango da. Parte hartzeaz zer ulertzen den eta partaidetza sustatzeko estrategia eta mekanismoez jardungo da bertan. Udaleko partaidetza gune, espazio eta prozesuen kalitatean sakontzen tailerrean berriz, partaidetza espazio eta guneetan kalitatezko partaidetza bermatzeko neurrien eta estrategien inguruan jardungo. Ekintza komunitarioaren estrategietan sakontzen tailerrean, lurralde mailako ekintza komunitarioaren markoa ezagutuko da eta ikuspegi komunitarioa udalean txertatzeko estrategien inguruko gogoeta egingo da. Ikuspegi komunitarioa udaleko zerbitzuetan tailerrean berriz, udaleko kudeaketan eta zerbitzuetan ikuspegi komunitarioa txertatzeko ariketa praktikoa egingo da, egiteko moduetan eragitea helburu izanik. Partaidetza eta ekintza komunitarioa herri txikietan tailerrean berriz, partaidetza eta ekintza komunitarioa herri txikien begirada, logika eta beharretatik landuko da. Saioan helburuak honakoak izango dira. Batetik, gai bakoitzaren inguruan gaitasunak eskuratu eta urratsak emateko baldintzak jartzea. Eta bestetik, legegintzaldi berriaren testu inguruan, partaidetza eta ekintza komunitarioa udaletan sustatu eta egituratzeko lagungarriak diren gaiak jorratzea. Saioak udal ordezkari politikoei eta udalean edo udalarentzat lana egiten duten pertsonei zuzenduta daude. Udalak egingo du trebakuntza tailerrean parte hartuko duten pertsonen aukeraketa. Eta parte hartzeko gutxienez 10 pertsonako taldea osatu beharko da. Herri txikien kasuan, 8 pertsonarekin nahikoa izango da. Udal bakoitzak tailer mota bakarra eskatzeko aukera izango du. Tailer bakoitza 4 edo 5 udal ezberdinetan antolatuko da gehienez. Hortaz, guztira 20-25 udalek izango dute programan parte hartzeko aukera. Udala eta trebakuntza taldearen artean adostuko da saioen proposamen zehatza. Datak, ordua, saio kopurua, tokiak, helburu zehatzak. 2023ko azaro bukaera abenduan hasiko dira eta 2024ko apirila bitartean garatzeko aukera izango da. Hortaz, honakoa da trebakuntza tailerren bidez jasoko duzuna. Zure udalean 10 eta 20 lagun artean trebatzeko aukera eta doako 4 ordu inguruko 2 saio. Eskatzen zaizuna, asistentziarako konpromisoa, beste udalerri batzuekin ikasitakoak partekatzeko konpromisoa eta programaren ebaluazioan parte hartzea da. Interesa izatekotan, eman izena Gipuzkoako Eskola Irekiaren webgunean.